Venga, Aitor, saiatu berriz ere. Ez naiz desagatzen hementxe jarraitzen dut, Aitor. Venga, ba. Venga. Abra, kadabra, bat, bi, eta hiru. Hemen ez da zer gertatzen, Aitor. Agian gaizki egiten ari zara. Ba, ez da gaizkiaren aizen. Agian magia ez da ez izitzen. Kuidau, hori ez esan, Nik ezagutzen dut mago bat oso gona da eta kriston trukok egiten ditu. Ezagutu nahi zu? Bai. Baietz, etorri. Baietz, hori ez esan, mesedez Aitor. Here you go, way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening anyhow. I had enough of you, enough to last a lifetime through. So why? Arratsaldeon, Eleder. Arratsaldeon. Zer moduz alde Oso ondo, Aitor eta Mikel. Bai, oso ondo. No, ereder. Esan? Zuetzako zer da magia? Magia, baitu, bada hitz bat ez duena esan nahi konkreturik, ez? Ezinezkoa dena, ez, errealitatera ekartzea. Hori uste dela magia, ez? Aizut, askotan nik galdetu dut nire buruari, eta jendek ere galdetzen du. Magia existitzen da, edo ez da existitzen, Eleder? Ez gara superheroiak, ez, edo ez gara hemen Superman, ez, baina, botereak azkenean lortzen dira, pixkate jokoekin, elementuak nahastuz. Abilezia pixka bat, bai, nik uste abilezia dela. Nola ikasten dira trukoak, Eleder? Ba, beitu, magia ikasteko ez da mundu zabal bat, sartzea eta jakitea nola ikasi, hori da, ikasten ikastea, Bai. hori nik uste dela zailena. Gaur egun badago merkatu bat, ez, badaude produktuak, objektuak, saltzeko dendak badaude, eta ikasteko mago berak ez, edo magok, egiten dutena da, komertzializatu eta merkatura datara haien produktuak. Badaude akademiak eta adibidez, Euskal Herri mailan momentu honetan uste Bilbon dagoela bat, baina nahiko txikientzat zuzenduta dago, baina bai, Madrilen ere institutu bat dago, institutu magia ditzen dena, eta mundu mailan estatu batuetan bereziki badaude eskolak eta, hori elkarte asko baita ere. Erakitsiko diguzu zerbait egiten? Bai, bagoaz egitera. Bai, ni gustatuko litzainak, ni magia mundu asko gustatzen zait. Oso txarra naiz, baina gustatzen zait. Bale, baina ez zaizu inporta igual kartak utziko ditugu nahiko txikiak direlako, eta bagoaz horratzera, zerbait dugula, hori txaroten. Venga. Orduan bagoaz. Que guai, venga, Aitor. Ui, nik ikusi nahi dut, magia mundua. Bueno, gu prest gaude, Eleder, zu? Ba, nago prest. Zuek ere etxetik lagundu mesedez, Zuen laguntza beharko dugu. Hau da, 3 marran jokoa. Zuek bizarete, abantaia duzue, ni bakar naiz lagunok. Irabaziko dugu, Aitorre. Hasiko naiz, erraz jarriko izu. Venga, ezkerren goian. Emetik? Hortxe. Bai? Hor. Adibidez, jarriko dugu... Venga, emetik. Venga, zuk aukeratu, Aitor. Ekizarren azpian. Oso ongi. Hau da, emetik ez da? Bai. Erki, Aitor. Venga, bagoaz, adibidez, jarriko... Huxe, zet ikusi, Ba, hortxe, 3. Aitor. Bai. Hor. Amentsa direz? Hortxe. Dik badago zerbait. Hemen jarri beharko dugu. Hortxe, hor. Klak. Geratzen denean, ez? Hortxe. Inkajatuta. Ederki. Ez du inor irabazi? Claro, hemen badugu gure partida eginda, baina atzeko aldean, badago beste partida bat. Hau puzzle baten antzekoa da, baina atzeko partean. Zuen aukeraketa izan da, non jarri, ez? Bai, arrazoia. Bagoaz, buelta mango diogu. 1, 2, lagunok zer atera da hementxe? Biba zuek. Esan dizuetik. Ze ona! Ez alda biba zuek? Ze ona, bai motel. Ona, aizu Eleder, me cago en la mar, artista bat aiz. Eutxorreri Eleder, placer bat izan da. Makina, gustatu zait. Ene izenteatu ere nola egin du? Maravilloso. Asko gustatu zait. Ez dakit nola egin duen trukoa, ni begira eta ez dakit nola egin duen. Oso ona. Nire oso harritutak getu diz eta asko getatzait. Mikel, oin nizetuko diz magia egiten. Bai. Oin zu destaketu ingozia. Bai, venga, basaiatu, ikasi zu, bai. Venga. Abra, kadabra. Bat, bita, hiru. Ai, ama, lortu dut! Bai, lortu dut! Lortu dut, bai!